turismo basatiaren aurkako aktivistak dira Beñat eta Ione, eta Bartzelonara joan dira bertako borroka aitzindariaren berri izatera, eta konturatu dira ez ote diren ere eurak trampan erori. Turismoak badauka hainbeste botere, ta hori deusestea naizen gure lege. Hemen gaude Rambletan eguzkian mende, eta orain ulertu dut Beñat ala fede, zergatik etortzen den horren beste jende, zergatik etortzen den horren beste jende. Ni ere konturatzen hasia naiz jada, hemen gabiltzalako Ramblara, estrategia lehendik pentsatu den ara, galtza motza jantzita eskuan kamara, etxaiaren larruan sartzen ari gara, etxaiaren larruan sartzen ari gara. Beraz gu ere orain turismo almazen, naiz ta ez genekien egitea zertzen. Rambletan nola gauden biok pozak lertzen, has gaitezen etxaia hobeto ulertzen, Sagrada Familian ezkuta gaitezen, Sagrada Familian ezkuta gaitezen. Lehendabizi eskutan hartzazu planoa, berriro kopetera luzatu txanoa. Sagrada Familia ez da enanoa, sar gaitezen barrura hori da sanoa, baina itxoin helatu bat erostera noa, baina itxoin helatu bat erostera noa. Beste plan bat pentsatu dizut badazpada, goazen parkuelera pentsatu erara, Gaudiren obra ikusi bertatik bertara, ze hori ez da turismoa, hori kultura da, ze hori ez da turismoa, hori kultura da. Lasai hartu ditzagun bertako pistak, biogara vegano eta ekologistak, baina hartu ditugu guk hirian pistak, ematen dugu baina ez gara turistak, tarteka behar data relajatu pixkat, tarteka behar data relajatu pixkat. Arrazoi dena ez da izango prote
egin dezakegu bai itxura honez, Barcelonara heldu bai gera erromes, mundua aldatzeko naizta egin promes, beti gure borrokan kunekatu ordez, ja ez dakit etxera bueltatu edo ez, ja ez dakit etxera bueltatu edo ez.